Nik uste dute dena daukagula oso garbi Pariseko atentaduek sortu dutela Europan egoera berri bat. Egoera lazgarria, oso gogorra guztiontzako, eta nik esango nuke horren inguruan bi ideia nagusi hartu behar ditugula eta barneratu behar ditugula ordezkariok. Bata izango litzateke batasuna. Nik uste dute liskar politiko eta soziala kanpola gelditu behar dela momentu honetan eta guztion artean posizio bateratu bat hartu behar daukagula. Eta bigarrengoa da ardura. Nire partatik bintzat, uste dugu ardura dun publikoek, gizartaren aurrean boza daukagun ardura dunok, eta bozera maleok, arduratxu jokatu behar daukagula, hain zuzen ere, adibidez, azken egunetan sortatu direlako, alde batetik atentaduak errefuxiatuekin lotzen dituzten adierazpen publikoak, eta guk uste dugu horrelako posizio publikoak guztiz arduragabekeria direla. Eta nik eskatuko nuke eta egingo nuke eskari publiko bat bazter ditzagula deklarazio arduragabeak uste dugulako une honetan benetan rigorez eta zuhurtasunez jokatu behar dugula eta ez errezkerian erori.